Eta zuk hemen inguruko etxeak eta izena badakizuz? Bai. Hola, ingurukoak, zure hemeko auzukoak. Zau auzo hau Ugarte da, ezta? Ugarte. Bendizu? Ah, bai, hori de horrozkean dagoen, ezta? Horro dagoena. Gero, Galdotxo. Ah, Garabi, Santo Tomas, Artobi, Kiskibi, Tosalanda. Bai, horrek orgoikoa atik, ezta? Orgoikoa. Intelioanea, orgoikoa. Dago Ugarte. Hau, Ugarte. Tosemando. Tosemando, bai. Tosemando, bai, gero txine.